Akerrak adarrak okerrak dituzu aitzorok adareiar. Senar bila biatu beharko berehala ezpada bihar. Printzea beraz dotore derrik ez baitago hemen bertan. Ene bihotzak atsemanen du baliz palegoko errotan. Arratsalde on guztioi eta ongi etorriak izan ziteztela Beterriko liburua Ohorezko literatura aipamenaren 14. edizio honetara. 111 akademiako irakurleek 2009ko libururik gogokoen izendatu duten obra saritzeko bildu gara gaur hemen. Idazle berrienetakoa saritu dute aurten 111 akademiako irakurlekideek Irati Jimenez 2009ko Beterriko liburu hautatu dutenean. Euskal idazleen belaunaldi berrietan leku indartsu hartzen ari dira emakumeak, ez bakarrik emakume idazle gazte asko sortzen ari delako, baizik horrekin batera hats bizi bat, begirada berezi bat ekarri dutelako euskal letretara. Zorionak eman behar dizkiot Gipuzkoako Foru Aldundiaren izenean Irati Jimenezi 2009ko Beterriko liburua saria irabazteko merezimenduak egin ditulako. Sari ederra dela iruditzen zait, dirutan ez hornitu egia, baina behintzat bi alderdi on dituena. Batetik, inork ez dezake saria berarentzat eskatu, eta bestetik, irakurleek ematen dute saria ez kritikariek edo epaimahai batek. Mila esker etortzeagatik ekitaldi honetara, ikusi dezue edo ikusteko aukera dezue, bai sarreratikan onuntza egin dezuen pasaera hontan, hemen jasota daukaula urtez urte Beterriko liburua saria jaso dutenen aldare moduko hori, aldare zibila, kaso hontan. Akademiak hainbat merezimendu eman nahi luke aditzera obra honen gainean. Egileak eleberria osatzeko erabili duen egiturak, kontatu dizkigun ipuinek eta erakutsi digun magiak, erabat liluratzen dute irakurlea. Nabari da liburua idaztea plazerra izan dela idazlearentzat, eta horixe bihurtzen da irakurlearentzat ere irakurketa, plazerra. Fantasiaren mundura darama idazleak irakurlea, euskal sortzaileen lanetan oso maiz agertzen ez den tokira, baina irakurleari ez zaio arrotz gertatuko. Oso modu xamurrean, goxoan egingo baitu mundu fantastiko eta magiko horretarako bidaia. Zalantzari gabe, originaltasuna du obra honek ezaugarririk azpimarragarrienetako bat. Euskara ederra aurkituko du irakurleak liburua dotorea. Esaldi borobilak, maisuki ehunduak, historiak berez duen magiari ekarpen ederra egiten diotenak. Honegatik guztiagatik 111 akademiak 2009ko Beterriko liburu izendatu du Irati Jimenezek idatzi eta Elkar argitaletxeak plazaratutako Nora ez dakizun hori eleberria. Eta eleberri honi emandako saria jasotzea Irati Jimenez hementxe dago, saria emango diote Amasa Bilaonako alkate Maixabel Arrietak eta Eusko Jaurlaritzaren izenean abeko zuzendari nagusi Eugenio Mujikak. Hemen aurretik. Eta esan bezala, Iratik beak jasoko du. Konsultan jartzeko. Txikitan, bete behar dut fantasia txiki bat utziko edazue, oso zinezalea naiz, eta orduan txikitan edo oso gaztetan esnatzen ziren horietakoa Oskarrak ikusteko. Eta hau da bizitzan aukera bakarra izango dudana esateko Oskarrotan horren bestetan entzun dena eskerrik asko akademiari. Eta gero esan dit lagun batek, prest duzu gaur atxaldeko berbaldi ez dakiz zerta esan diot. Ai ama ez,
Eta esan dit, lasai, eta bidali talako emailez plantilla bat bezala nola egiten den eskerremate bat. Eta orduan jartzen zuen, eskerrik asko irakurlei beraia dira importantena, eta gero esaten zuen, eta egia da gainera. Eta momentu baten esan dit, eta ez da astu esatea, ohore badan niretza sari hau, eta horrore bat ere bai, ze hemendik aurrera uzten du nolabait maila oso altu, eta entzun da irakurri dituzuenak are altuago, ez? Eta ikusita aurreko irabazleen zerrenda, bai ohorea eta horrorea ere bai, bereziki hasi berri horientzat, Bernardo Txagata horientzat, ez? Nirekin konpartitzea. Eskerrak eman nahi dizkiot, hemen ez dago lagun bat, baina berak esan zidan momentu, alako krisi momentu baten 1000 daude, eta baten esan zidan. Ahaztu zarata guztia, inguruko zarata guztia, eta ez hil umea, idatzi zure ume hori, ahaztu. Eta oso aholku hona izan zen, eta asko eskertzen diot. Eskerrak eman nahi dizkiot novela berari eskaina dago bereziki aitari, hemen dago, berak esan zidan, esan nio momentu baten 1000 gauztan dituen buruan, eta oso halako momentu batzuk izan ziren noraren idazkaren momentu batzuk oso gorrak bizitza personalean. Eta esan nion, hori guztia daukat eta gainera novelan madarikatua. Eta esan zidan, ez, novelan madarikatua ez. Izango da, hipoteka madarikatua edo ez dakit, lan madarikatua edo 1000 gauza, baina novelan madarikatua ez. Eta beraz, eskarrak eman dizkiot horregatik, egia da plazerra izan zela novela idaztea, batzutan sufrimendu ere bai, horrelakoa da idaztea, baina plazerra handia izan zen. Eta sari honek nolabait haragitu egiten du irakurle abstraktua, ez? Orteia jartzen dio. Eta, ez dakit, nire bitxikeri harrika da oso berezi hau jakitea norbaiten gana iritsi zela, asko esan nahi du, eta egia esan oso hunkituta nago. Eskerrik asko. Eta behin, mila esker literatur eragile, literatur zale, irakurle eta guztioi. Oso harro sentitzen naiz, Eusko Jaurlaritzaren aldetik, kultura sailaren aldetik, hemen egoteagatik. Gaurko sariak, beterriko sariak, badu ezaugarri berezi bat, hemen errepikatu dena, irakurleak ematen dutela epaia, eta ez dago irakurlea baino epaile zorrotzagorik, eta ez da oberik ere. Eta saria zuri eman dizute, Irati Jimenez, eta zure Elaberri eder honi. Baina zuri Iratiri jadanik irakurleek emana zizuten bere epaia, eta batez ere irakurle gazteek. Eta institutuko ikasle horiek, zure bat-bi Manchester Elaberri hau, ze gustuarekin eta ze interesez irakurri zuten gogoratu nahi dut orain. Ze adolescentziak badu nolako sentiberatasun berezi bat eta indartsu bat, eta novela hau, Elaberri hau oso sentibera eta emozionala da. Eta horregatik nola jaso zuten sentiberatasun hori. Horregatik esaten dizut, gazte horien epaia eta zugainera, ikastetxetan eta institutuan ibilia zera eta jaso duzu zuzenean gazte horien zea. Beraz, literatura eta gazteak uztartzea eta irakurleak eta gazteak uztartzea zure merituetako bat izan da. Haizea gorde ditu nire itxaropera, landetan zabaldurik bere behaz lodia, ez dakin nondikan sortuko den eguzkia, eta noiz iritsiko zaigun askatasun maitia. Elurra gorde ditu nire paradisuak, mutututa utzirik euskaldun berritsuak, ez dut ulertzen zertara datozen maisuak, eta noiz onartuko dute gure euskara goxua. Gorrotoaren ibaira maitasun jaia bat, gezurraren itxaso